Bai, Alberto, bigarren galdera. Euskal Herriko baserritarren kooperatibetan, balurgintzan adibidez, desberdinen artean homogenizazioa edo kolaborazio eta koordinazio da bultzatu behar dena. Osea, elkarte guztien artean. Zer da egin behar dena, denak bateratu edo bata bestiekin lagundu, elkarlan bat. Fusio hortaz aikoa izela Bueno, bai, pentsatzen dira. bai. Bueno, histori izan deko, hain dala 3-4 urte, kontu honekin gobernutik etorri joan, batu inberginela, Europako lege aitziki jarrita Europako ez dakiz ze artikulok esaten zomezela, ez zailtasunez erela diru laguntzak banatzeko, eta horreta beste, eta konsultora bati eman zien gobernuk sondeo bat, radiografi bat eiken, zaitu joan. 5 gestio etxe Euskal Herrin, eta dato jasotzen, langile, baserritar kopurue, ze forma juridiko, beste hola pasatu ziren 3 urte. Azkenen iritsi joan, konsultora hori etorri joan, gestio etxe guztita emaitza ematea, aiatzen zala momentu bat, imposiblea zala lehenengo graduko kooperatiba bat osatzea, hortzion pupurri, nehasketa horrekin. Batzu gaitu baserritarrak sozio. Baserritarrak, gure kason urgintza, baserritarrak gehi kooperatiba batzuk, beltzu kooperatiba batzuk, elkarte batzuk. Beste batzuk langileek sozio, beste batzuk elkartek. Araban 2, ganaderitzako gestioetxe bat, eta beste bat, gehiago zerealista, ardogile, olako jendekin, haundina, eta Bizkaikoare elkarte sozio diena, lorra. Orduan, konsultora hona iritxean konklusioa, imposiblea zala, kooperatiba etitea, danak nundik helduik etzeola, Olako zela, gero funtzionali mertzolako, eta etzala ikusten. Orduan, genduzkela, lehen lursail bezala, biltzen gaitu lan batzuk iteko gestio etxuk dugu, zema proiektu itxeko, eta bazeoan dinamika txiki bat alkarrekin juntatu, eta lan bat alkarrekin eitxeko, eta horren ingurun, horren antzeko zerbait, bigarren mailako kooperatiba bat igual osatu zekele errexago, geon arten, kolaborazioak eta itxeko, eta hola, biablego ikustean, hola segendean. Hauteskunde getorri joan, hauteskundetan geldialdi bate honoan, gelditxuan, aitzeituan kontukoi bastartu inbertzola gobernu, zati izea zala, bastartu inbertzala. Eta nundik gehumatetik bestea, gobernu berri osatu, eta hasten dituk erre dida baten inbertzala lehenengo kooperatibako graduko kooperatiba bat. Eta bilerak kaina, bilerak hilero bilduz lakuan haitu batzuk, epe batzuk jarri, dana gobernu beha jarritako epen, eak agintzen zien dana, eta guk esaten genuen, imposiblea zala, lehenengo graduko kooperatiba bat, zeon nehasketa horrekin, gero funtzionalidadeik ez genuen ikusten, asarrek sortuko ziela, ez zala ikusten. Eta ez dut ikusten, esaten zien, eta lehenengo graduko inbertzala. Eta diruen nola dauken nahi duen gauzatako, zeitu makinarie, konsultora jarri zien, konfeko kooperatiba egin dut, egin behar dauzkezu estatukto batzuk, ontako eta ontako. Asesore juridikokin dana elkartu batzuk, egon gatzu, oso zailezala, erabaki politiko bat izan dela, goitibera torna erabaki politiko bategatik, dano batu inbergala, gestio etxe haundi erraldoi bat inberdala, referenten Europa, taulako kontuk, azin tipoko zerbait, imposiblea dela, lehene badauzkula olako zea gehin dat, ez duela funtzionatzen, da gu horrekin, galdera eta galdera, ez da oso forzatutako bilerak izate joan, ordubeteko bilerak, nahi tokatu zate jutea, juten joan, gure kudeatzaiekin, eta ordu betez genduan pasatzen bilerat. Pun dana fetxa jarri, alako fetxatako, aukera berra aukezue, alako fetxatako elkarte guztik esan behar dezue, bai o ez, lan hau inbar dezue. Gero perfil, izango da gerenten perfile. Gukeko emango dio etxe batei aukerak eta iteko, gerentetako, soldata onbeste, dana azkenen beraie jarrita, dana goiti bera indako, asarre handikin, ibili gaitu, imposibla da, forzauta, eta
Gero, aia momentu bat, inbar genduzkan batzarrak, juntak eta etzien ikusten, hau biablea izango nahi, zegu beti defenditu dena da gestio etxe independiente eta politika sartu be pribatu eta izatea, inon esku sartzeipekoa, eta bueno, batzarra ingenduan, esplikatu ginuztean gauza danak, eta batzarrak aukeratu zian prozesortan ez segitzea. Hor ez daula sartzen, baserritara libre izan behar dola, bere aukerak eta bere datok nun eman nun nola lanain, ez politikoki dirigitutako zentro baten, eta lurgintza izan no lehenengoa ez ezkoa erabakizuna. Eta oain bilera eta ez gaiukai juten momentu enten. Beste batzuk bazekia eta bai erabaki berdin hartu duela, eta beste batzuk horra dituk. Etzekeat gauzatuko da noez, oandi bazekeat gerentei geztuela aukeratu, baina ja izen batzuk eta bazerek, baina dana forzauta, oso forzatue. Fetxa batu jarri, urte honen azkenako lizitazio datortze, eta lizitazio hortako ia izena kooperatiba berri izan da. Beste danak likidau ematituzue, pentsau, lurgintza bezala 50 urte ematen zitulako sarie jaso genduan aurten, urten hasiera alde, noiz izan zen, otxaien hola, eta beste 50 urte aber segitzen deun, da kriston zeakin, da handik hilabete gutxia, danak puska behar. Osa, lehen dauzkezuen kooperatiba hori desagertu, eta kooperatiba bat handi behar ez zuen. Daukezuen aktiboa eta pasiboa danak sartu, kooperatiba berri, zorra dauzkenak zorrakin sartukoke, kapitala daukenak kapitalakin, osea, nola funtzionau behar do olako gauza batek, eta balore sentimentalak asko zereko, historikamente nola sortuta gare, da gure kaso lurgintza, gau eskolatatik, eta hola sortutakoa gauetan bilduz, ez da gizer, eta hola, dida baten hori finikitatza, ez genduan ikusten, ez da batzarrak holax ikusi zian. Eta momentu honetan, holaxik ere, lehene krisisaldi handi pasazitu lurgintzak, kontrol politikoa dala eta tarten, lortze ez dalako kontrol politikoa, eta zehose garbi euki badeu izan dek independientek izan nahi deula, inon eraginik gabe, eta ze gertatzen da betikoa, itxurri eizten die eta hortik. Eta oain momentu honetan holaxik garek. Oso ondo, eskerrik asko, erantzunagatik gana. Vale, zuei.